kontzientzia eta konpromisoa gehien bat. Azken baten, kontutan izan barik ze bide edo ze hartu da ben, baina herri batekiko lotura, konpromisoa, herri honen iraupena eta bizi iraupena bermatu ahal izateko borroka grina eta erantzunkizuna. Eta ez borroka ulertuta ukabilka bat bezala, ezta? Borroka egiteko era asko daude, pertsona bakoitzeko era bat. Espero dugu alaitzekin ere lotzea, baina zerrenda luzetxoa daukagu eta hor gaude orain Alicantera, Valentziara, Zaragozara, Castellonera, bueltaka. Nik uste du momentu historikoa, bai, askatasun ibilbidea 77an izan zena, ez 77an edo nahiko momentu historikoa izan zela. Ordunu frankismoen ondorengoak ziren, herri honen askatasun egarria eta bat egite hori behintzet nahiko agerian zegoen eta presoen egoera amnistia bat eman behar zela. Baimeko mobilizazio gaitasuna izugarria zen, erraldoia, orduan gaur eta horlako kapazitaterik ez dago, gaitasunik. Mila arrazo egitik ez, presoak egiten bakarrik ez era, ehun industriala, ehun soziala bere berrindu da, beste hartu hemen batzuk bere landu egin dira, beste arabetakoa bere izan dira landuinen hartumanak, orduan horrek guztiak beragina du horrelako arazo gordin baten aurrean erantzuna ematen, ez da? Esango luke oso oroitzapen, ez da egitez, fuerteak ekartzen dizkidala Herrera de la Manchako garai horrek eta Herrerako martxak eta baina nik uste dut gure herrian egon baldin bada momentu bat oso importantea eta nik uste dut nire bizitzan ere izan zela Pili eta Fontxoren heriotza, ez. Baina, karo, nagusitu nahi zenean ikusi dut ez gartzena, baizik eta gartzelaren ondorioak zeintzuk diren. Baita amama autoistripuan galtzaren ondorioa zein den nik ez nuen amama ezagutu. Baina bai ezagutu dut horrek amarengan eta osabarengan utzi duen zauria. Ez da erraza, ez da gozoa. Bueno, a mí también me supuso un shock terrible pues el tema, qué sé yo, la muerte de Arregui, de Joseba Arregui por torturas, y eso son pues, cosas impactantes, ¿no? Entonces estoy de acuerdo con lo de, también había apuntado yo lo de Foncho y Pili, que a nivel de pueblo pues fue una cosa pues fuerte. Y bueno, pues sí, son momentos importantes en tu vida también, que te hace pensar, te hace reflexionar sobre qué haces. Ezagunen bat, osabaren bat, amaren bat, norbait hurbile izango dugu beti kartzeletan, orduan zer gertatzen da, hurbiletik bizitzen direnean gauza horiek askoz mingarriagoa da. Orduan, gauza mingarriak sentitzeakoan zer erantzuna askoz handiagoa da. Eta Euskal Herri mailan nire ustez presoekiko elkartasuna eta jendeak hartu duen herri bezala, jendeak hartu duen implikazioa oso handia da eta mirestekoa da. Momentu horretan oso baldintza zehatzak eman ziren kartzelan. Segurazki inoiz baino hildako gehiago egon ziren kartzelatan garai horietan. Eta
baina, karo, ondoren etorri zena dispertsioa izan zen, eta dudarik gabe dispertsioak bai markatzen duela lehen bat eta orain bat. Nik buruan itzatzita daukadana da 87ko Bilbon egon zen manifestazioan gu txikiak ginen eta printzipioz legala zen. Eta zer gertatu zenan, azkenean ilegalizatu zutela azkenengo momentuan, egon ziren pilo bat hostia, egon ziren, izan zen, nik txikia, joan ginen familia osoa, nire ama haurdun, nire lehenguzu txikiak, eta nik horri ikusi nuena eta ikasi duana hortik, ikasi duana ez, baina honek ekarri dena da, adibidez, nik poliziari kriston beldurra diot, batez ere horregatik. Zeure ikuspen politikoen inguruan indar asko bilatzeko kapaz bat zara, emango diozu garrantzia handia eta mobilizazio kapazitatea handia. Eta ez bazara horretarako gai, motelduta egongo da, gorabiera handiak izan ditu, momentu horrek. Orain dirudi beste momentu bat landuten ari garela eta uste dut etorriko dela beste lango momentu indartzu bat. Amnistiarena ez da, oso ni gustatuko litzaidake, baina ez dut egingarri ikusten, ez gure gaitik, baizik eta gure testuingurua gaitik. Testuinguruak ez dut uste uzten diguneik hortan aurrera egiten. Eta ez dut uste horregaitik presoek kartzelan gehiago egon barko luketenik. Amnistia ulertzen da uste dut azken garaipena bezala, zera horlako konpromisurik hartu ez izateko beharra eduki ez izatea. Gaurko presoak nolabait bere burua behartuta edo bere konpromiso mailagaitik behartuta ikusi dute horlako bide bat hartzera eta amnistia izango litzateke herri honen askatasuna eta izatea, errespetatuak izatea inguruko herrietatik ere. Orduan bere nortasuna edukitea euskalduna bakarrik eta. Horregaitik ez dut uste amnistia denik bide bakarra. Nik ikusten duan bide bakarra presoak etxeratzea. Eta noski damutu barik ez, etxeratzeko modu asko daude, baina bakoitzak bere kontzientziaren baitan. Ezta, hau da, era batean o bestean, burua altu izan da etortzea, eta ez erranka. Gaur egun zelan baloratu, bestera baten ematen da, nik uste dut Bilbon urtero eta ja ez daki rituala bihurtzeko arriskua duen manifa horrek erakusten du argi eta ondo jenteak oindu baduela bere sensibilitatea presoekiko, baina gero kalean zelan isladatu beste arazo batzuk ere sarritan isladatzen ez diren heinean, hor kalean neurri handi baten galdu dugu. Hori argi dago. Erronka gehien bat da sentsibilizazio horretatik aktibaziora pasatzea eta aktibazioa zaila dela. Kalean egoteko moduak aldatzen direlako, ez honetan baizik eta arlo guztietan, eta aktibazio hori oso beharrezkoa dela desataskatzeko gai hau ez, eta benetan helburuak lortzeko. Ze azkenean, esan dezakezu amnistiaren aldeko mugimenduek egindako ez dakit zer, ala manifa bat, ala ez dakit zer, urtarrileko mobilizazioa. Baina, karo, azkenean ere urtero egitu duzun zerbait da ez, azkenean pixkat normalizatu egiten da eta nire ustez indarra galtzen du. Norbera rentzako indarra ez. Pues bueno, el tema es que según en qué momentos pues la gente siempre está más sensible, pues porque ha habido unas detenciones terribles, ha habido torturas, ha habido todo eso y entonces la gente pues se mueve más, si quieres se puede mover más. Hay momentos más, hay altibajos, momentos que la gente se moviliza más pues porque lo siente así. Nik uste dut gaur egungo personaldeko borrokan badagoela oraindik ohitze
aldi batean, ez dago guztiz berrestrukturatuta, ez da, ze azkenan garaiak aldatu dira. Eta garaiak aldatzen diren enean, hau da, kontestu aldatzen enean, gu ere aldatu behar gara. Eta gu bai pertsona gisa eta bai horretan dauden kolektibo gisa, ez? Igual ez da funtsa aldatu behar, baina beste erremediorik ez da bizira nahi bada eragiteko erak aldatzerena. Aldaketak egon izan badira, izan direla, gizartea aldatzen denean, borroka moldeak ere aldatu behar direla, gizartearen erosotasunerako joerak ez du erresten olako aldarrikapen bat. Hor neurrine baten nik uste dut atzera egin dugula, tresnak kendu izana dizkigutelako, ilegalizazioak, batzarrak egiteko tokiak, jarraipen poliziala, jazarpen poliziala. Egia esan, etortzen zait pena. Etortzen zait pena, zergatik? Nire herriko presoak oso garrantzitsuak dira, baina nire ustez preso gehiago daude, eta nire ustez ere presoiek ahaztuta daude. Osea, herri honetan batez ere, guk gureak maite ditugu, guk gureak defendatuko ditugu, baina uste dut beste preso politikoak ere ahaztuta ditugula, eta nire ustez oso garrantzitsua da haiek buruan edukitzea. Baina ez daude bakarrik, eta bereik badakit ez daudela bakarrik. Ez daude bakarrik euren artean duten lotura gaitik eta bai kanpokoekin duten lotura gaitik. Eta nik uste dut horreitik berez kale ez dugula egin. Eurek oraindik indarra dute, guk indarra dugu, eta kale egin izan bagenu, une batean o bestean erren ibiliko ginen, ez? Memoria landutea eta memorian eukitea historiako pasarte batzuk eta historiako ari lodi hori, marra hori oso importantea dela, geroari begira ere, egindako hainbat akatz ez errepikatzeko. Erabiltzen dugu ere bai presoak erreferente moduan erreferente irelako, baina azten dugu askotan euren izaera pertsonala, ezta? Hartzen dira kontuan ente bezala eta ez izaki bezala. Atzetik neuzkal eta rapatu naute, bere armekin indarrez eraman ninduten, etxean zure oihuak gogoratzen ditut, aurre egin zenuen. Zure arma bakarra duintasuna.